historia. Hogeita bost minutu pasatxo goizeko bederatziak izateko eta hauteskunde kanpainako elkarrizketen atarian gaur gurekin dugu gonbidatu Juan Carlos Izagirre, EH Bilduren Donostiarako alkategaia. Izagirre jauna, egunon, ongi etorri. Ba, egunon. Kanpaina gaur iritsi da, erdira, indarren bateria nola daukazu? Tope, nahi, osondo gabiltzen, ni uste gehiota ilusio gehiagorekin eta indar gehiagorekin, eta iritsiko gehi azkeneko egunea indarrez soberan. EITB Focus inkestaren arabera, gaur goizean ari gara hiriburuetako datuak eta zabaltzen, EH Bilduri gorako joera ematen dio toki askotan, tartean Donostian ere bai, baina EAJ-aren atzetik eta tartea txikitu arren oraindik ere tartea nabarmena da. Ez dakit datu hauek zer gogo eta eragiten dizuten, azteko tartea baduzuela erakusten duela iruditzen zaizun? Gugu ikusten deuna da, kalean ilusioa ondila da bola, oso ondo ulertzen duela jendea gure mezua, eta bueno, tendentzia fokusena ala erakusten du, gorakagoa zela, eta geho hori, ba bueno, 28 ikusiko ditugu emaitzak, ze batzutan sorpresak izan du ja, 2011an ere emate txizki duten zinegotzi baino dobla eta genitun, osea, ikusiko dugu hemendik 28 ze gertatzen den. Kasu honetan 7 ematen dizkizute? Ba, 14, maioria absoluta, gehitxo izango da baino. Nola nahi ere, EAJ eta PSren arteko koalizioak itxura guztien arabera legealdi honetan egon denak eta errepika daitekenak, alkate izateko aukerak ez ditu asko murrizten? Ni gustet itxun behar da, 28 arte, eta gero berokuak. Ni importantena, ez kanpaina batean, uste egunerokotasunean dela ze proposatzen diogun herri honi azaltzea, eta guk proposatzen dioguna da, ba, bueno, Donostia berriz berreskuratzea, eta berri ere donostiarrak protagonista sentitzea, bere auzoan, bere bizitzan, eta bizitza hori ba, hemen egin ahal izatea, eta gustora egin ahal izatea. Ulertzen du jendia mezu hori, badago hor, egonezin bat edo azarre bat, eta ni uste hori bideratu behar dela positiboki, eta positiboki bideratzea da parte hartzea hauteskundeetan, eta bermatu dezaken indar politiko bakar bati, EH Bilduri boska emanez soluzioa bilatu oraingo egoerari. EH Bilduren zerrendek eman dute zer esana, eta liskarra ere sortu dute kanpainan, zenbateraino ziprestindu zaitu horrek? Bueno, ni uste beti izan dut, filtro guzti pasazituztela zerrenda guztik, gero hartu zan erabaki bat, 7 pertsonek hartu zuten, ni uste txalo garria, ni uste beste urraz badala balkar bizitzaren alde, eta gu benetan, momentu honetan, zentratu nahi dugu, nire kasuan, Donostia nola dagoen, eta nola konpunduko dugu. Entzuten duzunean, estatu mailako kanpainan hori bihurtu dela gai nagusietako bat, iritsi direla batzuk EH Bilduren legez kanporatzea eskatzera, eramaten zaitu horrepentsatzera agian zerrendak osatzerakoan etzela zerbait ongi egin? Ez diote, buelterik eman, nik uste EH Bilduren zerrendan dauden denak ba nahi alduen guztia eta duten onena ematen dutela bere herriaren alde, eta orain ere horrela izango dala. Orduan, bueno, hor izan bali maia izan dianak, hartu dira erabaki batzuk, ni uste EH Bildu behinta berriz hartu ditula erabakiak elkarbizitzaren alde, hor kokatzen oraingoa ere hor kokatzen dut, eta zandakoa. Nik ikasi itzei nahi dut, ba hoi Donostia nola dagoen, nahiko egoera kezkagarrian dago, eta ze soluzioa proposatzen ditugu EH Bilduti. Kezkatzen zaitu, edo zerrendak osatu ziren moduak, edo ta orain hartu den erabakiak hautagai batzuk, hortik irtetzekoak, batzuren edo besteren desafekzioa eragiteak? Ni uste dezet, eta ni gaina egunero kalean gabiltza, bestelare egunero kalean gabiltza, hori da gude izaera, kalean ibiltza jendarekin, eta nik uste ez du lolako eraginik eukiko, eta nik uste jendeak gehiago galetzen duela, abez, soluzioa plantatzen dizkiogun bere eguneroko arazoi. Donostiarako egin dituzuen proposamenen artean, 7000 etxebizitza berri eraikitzeko proposamena daramazue programan, Urumeako Herriberan, Ibaetan, Eason, horietatik zenbat izango dira etxebizitza publikoak eta zenbat merkatu librekoak? Hemen, zer esaten degun baino joan uste behiratu berdana, zer egiten duen bildu, gobernatzen duen lekuetan. Eta Donostia gobernatu zuen, Donostian eta ordun egintzun, operazio handiena zana, erkidegoan, etxe bizitza berria eraikitzeko hortan, eta ordun ja 160%,
bermatu genitun etxe bizitza babestu eta alokailuan izango ziela. Eta hoi egin genun, udaleko partzelo hortan euneko eunak izan zian babestuak eta alokairuan, eta esaten deuna orain ere lur gehienak publikoa dia, plantatzen ditugun leku hauetan, eta publikoa dien hoietan berriz ere euneko eruita marra izango jala gutxinez babestuak, eta besteetan ere euneko berroita marra gutxinez. Baina hau, esan eta egin iten deu, eta beste batzuk orain egiten dituzte gauza batzuk, baina praktikan egin duten azkeneko 8 urtetan da, etxe bizitza babestua minimora joan, eta liberak batez ere egin. Eta hoi ez da soluzio bat daukagun arazoari aurre egiteko. Eta beste aktuazio batzuk egin behar dira, noski izatik ere ikitako etxe bizitzetan ere egin ditizke gauzak, estia egin, azkeneko 8 urte hauetan, estia hartu etxe utzak eta alokairuzko merkatura pasa, naiz eta legeak albideratu hau egitea, eta gainera orain, gaizki ikusten dute lege berria Madriden adostu dana, eta horrek ere, iria izendatu, Donostia hiri tentsionatua izendatu, eta aukera ematizkigu topatzeko alokairuzko prezioak. Erraminta guztik erabili behar dira etxe bizitzak lortzeko Donostiarrentzako, eta berria egiten dianean bermatu behar deu babestua diala. Publikoak izango diren guztiak alokairurako izango dira? Bai. Orain erabiltzen da formula bat, tasatuak, baina tasatu horiek azken finean saldu iten dira, eta prezioa momentu enten Donostian ia 400.000 eurotara iristen da, oso osaia eskuratzeko etxe bizitza horiek Donostiar gehienentzako. Planteatzen duzu bestalde, Ainorga eta Altzartean Saihesbidearen tarte horretan ere eraldaketa handi bat egitea, eta tartean etxeak egitea. Nola aldatu nahi duzu ere muri? Bueno, Carlos lehenan egin genuen bezala, nola baita avenida urbano bat bihurtuz, eta bertan, egongoia semaforuak, egongoia zebra pasalekuak, eta komunikatukoia variantaren bi aldeak, eta gainera aukera matizkigu mugikortasun aldetik, joateko oso batetik bestea zentrotik pasagabe, bide gorriak ingoia, zerbitzu publikoa, autobusentzako eta paradak ingoia, hiru parkin disuasorio ingoia, baino baita ere, aukerak ematen ditu, 60 hektarea lortzen dielako, 60 hektarea dia horrelako kuartela, baino hiru aldiz gehiago, hoietan egiteko hainbat ekipamentu edo zerbitzuak hor dauden auzoei eskaintzeko. Tartean etxe bizitza batzuk, eta hor kalkulatzen dugu 2000-2005 etxe bizitza eraiki daitezkeela lur publikoan, eta horren suposatzen du hor, irekiko dien guztiak 70%-a izango diala babestuak. Kontua da, garaibatean baino auto gutxiago da bilela Saihesbide horretan, baina oraindik ere asko direla. Bai, baino leheno 120.000 ibiltzean egunero, eintzan bigarren gerrikoa, orain 60.000 bilgailu estia ibiltzen egunero, eta erabilera erdia izan da, ez te ulertzen nola ezin deun aprobetsatu zati bat, baiteko bestelako aktuazio batzuk. Guk hau eozeinek onartu beharko luke, bigarren zinturoi horrek, kendu iola trafiko asko variante horri, eta aprobetsatzeko aukera badala. Aipatu duzu etxe bizitza legea, alokairu garestia mugatzeko neurri eraginkorrak ekarriko dituela esan duzue, baina lege horrek ez dio heltzen etxe bizitza turistikoen auziari. Donostian are gehiago mugatu beharra dago araudia? Bai, lehenengo gauza, nik uste esan beharra da garbi, lehen esan dugu gauza dela esatia eta bestia itia. Eta PNV-ek egin duena da, lege horren aurka bozkatu. Ni uste eta hoge, espimaratu behar dala, zetik aukera bat akasunean, zure irian, topatzeko presiluak horren aurka bozkatzea oso larri iruditzen zait. Eta bai, pisu turistikoena, askunde izugarri izan du, azkeneko urtetan Donostian, joan besterik ez dago, gorrosea, zentroa, edo parte zara, edo antiguara, eta horrin behar da, berriz ere, leheno geneukanara bueltatu, hau da, lehenengo sola iruan bakarrik pisu turistikoak, eta gaina proposatzen dugu beste muga horizontal bat, hau da, portal guztietan segidan, posibles izatea pisu turistikoak egotea, eta eskatzea metro minimo batzuk bata eta besteen artean. Eta honekin batea, ni uste turismoan hartu behar diala beste neurri batzuk, eta igual importantena da, leku saturatua deitzen dianak zabaldu herrian, eta leku saturatu hauetan,
kalteak izan dituztenak bertako herritarrek, ba, beraiekin esei eta ikusi ze gabezia dituzten zerbitzuetan ekipamentutan konpensatzeko kalte horiek. Eta gainera, urustez, importantea turismoan ere, ba, eskaintza bizitariei ba, zabaltzea, ez kokatzea beti bi hiru lekutan, eta Donostian dituen eta izango dituen beste leku erakargarrietara ere, ba, bideratzea. Gaur egun datorrena baino turista gutxiago etortzea, horrek behar du helburu? Nik uste helburua da la turista etortzen dan nian oso oso gustora joatea Donostiatik eta joatea bere lekuetara, ba ontzo ondo hitz egin ez Donostiari buruz eta Euskal Herriari buruz eta gure kulturari buruz, baina era berean Donostiarrak zaindu eta elkar bizitza hori guztiz ba amable bat izatea eta inor kaltetua ez izatea. Hori da helburua eta hori ez da egin azkeneko 8 urte hauetan. Baina gaur egun datozena baina gutxiago etortzea litzateke neurri egokia. Bai, nik uste neurtu behar dela auzo bakoitzak ze karga jasan dezaken turismoatik eta baliteke auzo batzutan karga handiagoa monartzea eta beste batzutan ba gutxitu beharra. Garbi dago, ba leku saturatua parte zarra eta momentuetan saturatua daudela eta neurriak hartu berriera bai. Kultura eragile desberdinen artean kezka ere sortua dago Donostian, ofizialak ez diren hiriko kultur eta aisialdi eremuetan, gau giroan izaten diren kontzertu aretoetan eta giroa itzalita dagoela. Itzaltzen ari dela hiria. Uste duzu gertatzen ari dela hori eta horren aurrean konponbiderik bai? Ezke larrena da itzaltzen ari dela bizitza hirian eta auzo askotan eta guk nahi dituguna dia auzoak biziak eta galdetu beharko nioke gure burua izatik itzaltzen ari dan bizitza hori auzoetan eta garbi dago atzetik faktora asko daitezkela, baina bat dala hartzen dian erabakiak udaletik edo hartzen ez dianak. Eta gu esaten duguna da berriro Donostia bizigarri bat eta bizi bat nahi dugula, Donostia disfrutatu alizateko, Donostiarrak sentitzeko parte diela eta bere auzoa bere auzoetan ba errotuta daudela eta bere auzoan hartzen dian erabakiaren parte diela. Hori da EH Bildurentzat auzo eta hiri baten oinarria eta hori galtzen ari da, hiltzen ari da bai Donostian. Donostian mugikortasunak ere sortzen du kezka, hitz egingo dugu autoaren erabilerari buruz, baina lehenengo garraio publikoari buruz galdetu nahi dizut, gaur egun dauden linea maiztasunak berrikusi beharra dago. Ni uste toi kontinuamente inbera dago la, ni uste amaik ama ostian ingenitula urratzak importantiak alde hortatik, krisi gara jan ere onditu benitun linea batzuk eta frekuentzi batzuk, maiztasun batzuk, gaina sartu genuen lehenengo autobus elektrikoa, sartu genuen bizikleta elektrikoa, mugi txartela jarri genuen martxan, ingenitun apustu importante batzuk garraio publikoaren alde, eta hildo hortatik jarraitu behar dugu. Noski, gutzako garraio publikoa da, oinarrizkoa, eta gaina esaten nahi baldin magea, eta Europako irizpidea jarraituz, geo eta trafiko gutxiago behar dugula zentroetan, ba horre suposatzen du geo eta garraio publiko hobe bat behar dugula. Hori apustua garbia izan da beti da nik EH Bildurena eta horti jarraituko du. Beste batzu berriz, ba beti pega bezala jartzituzte, ba ikusten danean, ba deskuento bat edo aplikatu behar dela edo horlako hausak. Gure garraio publikoan iten dian inbertsio guztik ondoina daude eta indartu behar da. Zu alkate bazara, Donostia erdigunera kotxean sartzea soilik bertakoek egin ahal izango duten zerbait da? Seguruna misto bat beharko eta beharko una da poliki-poliki zentruan flujo gutxiago izan. Ez guk esaten deulako, Europatik ere horrela eginduko dutelako. Ta hortarako esaten deuna da, oso importantea dela, parkinak zentruan daudenak poliki-poliki ba, bera bilera aldatzen jun, progresiboki. Orain, danadia plaza rotatorioa deitzen dianak eta pentsatzen dugu hor dauden parkinoiek eskaini behar dituztela beste erabilera batzuk. Zeintzuk? Bizikletentzako parkeak, produktua banatzeko ostalaritza eta dendei ba, banatzeko gune bat, edo oso importantea guretzat, eta oso lotuta indiazun galerarekin, egoiliarrak, ba, bere kotxeak, ba, eukibarrian kalean, ba, jeistea horrea, eta hori kalea liberatu iten dugu, eta kale horiek, ba, jabazten dituzte metroak, oinezkoentzako, bizikletentzako, eta elkarbizitza, ba, erosoagoa egiteko. Tokiko merkatariak betiko merkataritzak eskatuta dago, batez ere internet bidezteko salmentek eta irian gero eta gehiago diren kate handiek esparrua jaten dietelako. Tokiko merkataritza hori laguntzeko ekimen zehatzen bat bai?
Bai, bueno, lehenengoa da, precisamente egin estan azkeneko urte hauetan, eta da mugatzea azalera handiko den doioi bere zabalpenak edo berriak egitea. Ni uste horrelakoa behar diela ere, baino ja azetuta dagola demanda hori Donostian eta Donostialdean, eta ez diela gehiago egin behar eta egin dia zortzi urte hauetan. Eta gero, bai, noski, lagundu behar diela, bere ekin hon behar dela, ni uste komertzio txikia dela, auzo eta herri batentzako oso elementu garrantzizkoa, ez bakarrik ekonomikoki badelako sektore bat lagundu beharrekoa, baizik eta komertzio txiki horrek sozialki papera importantea daukalako, bai, elkarre bizitzarako, segurtasun aldetik inkluso, eta sentitzeko, lehen esan dudan bezala, auzo hori bizi dagola, eta parte diala komerziante horiek ere auzo hortakoak, eta auzo horietan bizi dianak ere sentitzea komerzioek bertakua diala, eta harreman personal hori empatia hori bultzatu beharra dago, bai ala bai. Orain 8 urte alkate izan ondoren berriz aurkeztu eta lortu etzenuenean, udala utzi zenuen, etzenuen jarraitu zinegotzi bezala, oraingoan, badakit helburu duzula alkate izatea, baina alkate izatea lortzen ez baduzu, oposizioan segiko duzu? Bai, uno, alkate izateko asmoa dakat, evidentemente, irabaztea guaz, baina bai bestela noski jarraituko tela, eta EH Bildu dagoen lekuan dagoela, beti ingo du, herrien alde eta herriak behar dituzten hobekuntzen alde. Eta Donostian asko dago hobetzeko eta gauden lekuan gaudela egingo dugu. Baina asmoa da gobernatzea hiri hau eta benetan erantzun bat ematea herri honi berriz ere Donostia berreskuratu eta Donosti eta oso biziak eukitzeko. Juan Carlos Izagirre, EH Bilduren Donostiako alkategaia, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Bale, basuei, nahi zuen arte.